Bueno, ekitaldiari hasiera emango diogu. Horrena, eskerrik asko, ona etorri zareten guztioi, eta online, streaming bidez, ekitaldia ikusiko duzuen guztioi. Azaroaren 9 da, 2023an, hau da, hizkuntzen kudeaketa praktikak elkartrukatzeko egiten dugun 3. ekitaldia. Orain dela 2 urte hasi ginen, eta hau da 3. Gaurkoan ere, 4 enpresa, 4 erakunde izango ditugu beraien praktikak konpartitzen. 2 erakunde publiko eta 2 erakunde pribatu. Beti egin izan dugu horrela, sektore publikoari eta pribatuari ere lekua emanez. Eskerrik asko, erakunde hauei ere beraien praktika konpartitzeagatik. Saioa 2 ordukoa izango da, eta saiatuko gara 11:30 puntuan amaitzen. Horretarako ere, nik gutxiago hitz egingo dut, eta gehiago hemen ditugun enpresak. Eta saioari hasiera behar duen hasiera emateko, gurekin batera daukagu Josune Zabala, berak egingo dizkigu, emango dizkigu lehenengo hitz hauek, ekitaldiari hasiera emateko. Josune, nahi duzunean. Egunon, erakunde pribatutako enpresetako ordezkariak, egunon, erakunde publikotako ordezkariak, Euskaliti, nire eskerronak, hizkuntza politika sailburutzaren izenean, praktika honak biltzeagatik eta biltze horretan enpresekin eta erakunde publikoekin egiten duzuen lan horregatik, eskerrik asko. Sarrera gisa testu bat daukat, eta horixe da irakurriko dizuedana. Eusko Jaurlaritzak munduan euskararen erabilera sustatzeari ekin zion 80ko hamarkadan. Orduan enpresa handiei eta aldeko baldintza zituztenei zuzendutako programa pilotua abiatu zen, eta handi sortu zen laniz deialdia. Jarduera sozioekonomiko pribatuan, euskara planak egiteko laguntzak emango zituen laguntza ildo berri bat izan zen hura. Euskara planak sortu eta kudeatzeko gaitasuna izan zezakeen enpresen behar izanei erantzuteko lehen urratsak izan ziren haiek. Enpresek adierazitako behar eta erronkei erantzun nahi izan zien. Horren ondotik etorri zen 123/2008 dekretua, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzkoa, eta hark ere euskara lan munduan kudeatzen hasteko erronka berriak jarri zizkigun, bai erakunde publikoei eta baita pribatuei ere. Bi mugarri horietatik ona, eremu sozioekonomiko pribatuan euskara sustatzeko ekimen askotarikoak gauzatu dira eta gauzatu dituzue. Izan erakunde publikoetan, izan erakunde pribatuetan. Euskara lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza izan dadin lortzeko tresnak eta aitortzak bereziki. Baita aholkularitza mailan garatu den jakintza eta baliabide guztiak ere. Gure gaitasun eta aukeren araberako baliabideak sortu eta zabaltzen ahalegindu gara, eta ahalegintzen jarraitzen dugu orain ere. Gure bide lagun diren erakunde pribatu, publikoak eta aholkularitzak gurekin lankidetzan. Zuek gabe ezinezkoa litzake lege betikizunak eta euskararen sustapena bideratzeko egin dugun bidea egitea. Horretan, azpimarratuko nituzke azken hamarkada honetan garatu diren programa batzuk, bereziki Eusko Jaurlaritzatik garatu direnak. Bikain ebaluazio sistema eta aitortzagiriaren sorrera. Euskalit erakundearen jakintza eta lankidetzari esker gauzatu zena, eta gaur egungo sistema berria ere batera kudeatzen duguna, 2007an sortu zena. Euskararen kudeaketa aurreratuan zeuden industria enpresekin Euslan programa gauzatu genuen. Elai enpresarekin lankidetzan, haren eredua txertatzeko aukera eta ezagutza eman zigun. 2015 eta 2017an. 2021-2023 Eusko Jaurlaritzak eratu zuen plan berri bat. Eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko plana hain zuzen. Gaur egun, arlo sozioekonomikoan ohikoa dira kudeaketa aurreratua, kalitatea, ingurumena, gizarte erantzukizuna, genero berdintasuna, lan arriskuen prebentzioa edota berrikuntza kudeatzeko sortu diren jarduera eredu berriak.
zeharlerrokoak dira, eta eremu hauek gero eta eragin handiagoa dute erakundetan, eta modu integratuan kudeatzen saiatzen ari zarete. Horretan garela, euskararen sustapena ere zeharlerrokoa da. Euskara lanhizkuntza izateko hizkuntzen kudeaketa sistema jakin bat edo hizkuntza politika zehaz bat izatea esan nahi du horrek. Edo zerbitzu hizkuntzari begira jarriz gero, erakundeak ematen duen kanpo zerbitzuaren kalitateaz aritu gintezke hizketan. Zalantzari gabe, bezeroari bere hizkuntzan zerbitzua ematea, zerbitzu bikaina emateko oinarrizko gakoa da. Euskararen kudeaketaren ekarpena etor liteke besteak beste gizarte erantzukizunetik, etor daiteke kalitatearen ikuspegitik, edo baita berrikuntzaren ikuspegitik ere. Gurekin harremanetan zaudeten erakundeek, erakutsi diguzue, zeharlerroko eremu hauetan arreta jarriz aurrera egiteak onura sortzen duela zuen erakundetako produktuetan, onura sortzen duela prozesuetan, eta baita pertsonen ongizatean eta zuen irudian ere. Euskara gainerako hizkuntzekin batera sustatzeak onura dakartza. Balio instrumental garrantzitsua du, baina gurean eta hizkuntza politikatik baita balio humanitarioa ere. Geurea bezalako hizkuntza gutxituek gainerako hizkuntza hegemonikoekin bizitzen jarraitu eta lekua izateko ezinbestekoa da gure erakundetako sistemetan integratzeko erabakiak hartu eta baliabideak ezartzea. Honaxe etorri gara, bideurratzaile zareten erakunden praktika on batzuk ezagutzera. Dagoeneko okerrezpan nabil 121 praktika on daude Euskaliten webgunean. Dagoeneko prozesuetako dozenaka proposamen eginda daude zuen erakundetan, eta gaur hori ospatzeko etorri gara Euskalduna jauregira. Eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko, hizkuntzak modu integratuan kudeatzeko asko daukagu oraindik egiteko. Erronka itzel baten aurrean gaude une honetan, jauzi kualitatibo eta kuantitatibo bat egiteko beharra daukagu. Eta horiek bideratzen lagunduko diguten praktika on hauek ezinbesteko izango dira etorkizuneko eszenatoki berri honetan lan egiteko. Eskerrik asko Euskaliti, erronka honetan egiten duzuen ekarpenagatik. Eskerrik asko erakundeoi, praktika onak partekatu eta gauzatzeko jartzen duzuen asmo on guztiagatik. Goiz ona izan dezagula. Eskerrik asko Josune. Bueno, bai, hau da eskuartean daukagun proiektua, eta hemen azaltzen da zein den proiektuaren helburua. Josunek ondo aipatu duen bezala, gure asmoa da urteetan pilatu duzuen ezagutza enpresetan eta erakundetan egindako ibilbidea konpartitzea. Eta zorionez, herri honetan, kriston sortea daukagu, guk eskaera bat egiten dugunean, baiezkoa ematen duzuelako. Ez dakizu zein erreza den horrelako ekitaldi bat antolatzea. Logistikaletik ez horren beste, ez da Ainoa, izaten ditugu holakoak, baina dei bat egiten dugu, eta dei horrekin erakunde bat lotuta daukagu ekitaldirako, eta praktika azaltzeko. Eta izunek aipatu den bezala, praktika nahikotzu ditugu bilatzailean. Eta hori eskertzekoa da. Ez dakit beste lurraldeetan horrelako horik dagoen, ez dakit horren besteko zabalkundearekin, baina gure lana zentzurretan oso erraza da, hemen dagoen kulturari eskara. Eta hori eskertzekoa da eta azpimarratzekoa. Proiektu honetan, ondo dakizuen bezala, bi osagai edo bi tresna ditugu. Bata da web bilatzailea, eta bestea hau, ekitaldia bera. Praktikak modu sakonago batean azaldu eta entzun ahal izateko. Eta proiektu honen helburua, edo azken helburua da, eta ez da helburu makala gurea, lan munduan euskararen erabilera areagotzea. Euskarak erronka asko ditu, ondo dakigu, eta gurea da, arlo sozioekonomikoan eta eremu publikoan euskararen erabilera areagotzea. Eta zergatik gaude gu hemen, zergatik dago Euskalit hemen, guk kudaketa aurreratuarekin lotzen dugulako. Gure asmoa, gure misioa da, erakundeen
funtzionatzeko modua hobetzea, bai? Beraien lehiakortasunean ere eragitea. Eta argi daukagu, hizkuntzen kudeaketa aurreratu batek lehiakortasunean eragina duela, eragin positiboa duela. Eta horregatik gaude gu hemen. Erakunde aurreratuek ere hizkuntza kudeatu behar dituztelako. Eta badakigu, erakunde askok erabili bai, hizkuntzak erabiltzen dituztela, baina hauen hizkuntza kudeaketa ez da horren aurreratua. Horretan ere lana daukagu aurretik. Galdera, hau da, hizkuntzen kudeaketa aurreratu egiten aldugu, gure erakundearen arabera, ziur batzuk eta hemen ditugun adibideak aurreratu da dira, ibilbide luzea eta praktika on eta egoki askorekin. Baina denetari daukagu herri honetan, eta hemen kanpoan, Bilbon gaude, imaginatu, badakigu zer nolako ingurunea daukagun, hemen ere asko daukagu egiteko, eta hizkuntzen kudeaketan, badaukagu bidea aurretik. Ideia batzuk, kudeaketa aurreratuaren edo hizkuntzen kudeaketa aurreratuaren inguruan. Hau, ez dakit nola esan, ez dago inon jasota, bakarrik hemen, hau edia, burura etorri zaizkigun kontu batzu, baina gure ustez garrantzitsua direnak, hizkuntzen kudeaketa aurreratu baten aurrean gaudela, ikusteko, Hau funtsezko kontua da. Erakundeak ez baldin badauka argi hizkuntza kudeatu behar dituela, ez du egingo. Edo egingo du modu asistematiko batean. Edo izango da pertsona batzuen bultzadarekin, baina pertsona horiek momenture batean erreko dira, nekatuko dira, eta beste gauza batean hasiko dira. Errotuta egon behar da. Honek esan nahi du, estrategiarekin eta interestalde, erakunde horrek dituen interestaldeekin lotuta egon behar duela, interestaldeen beharrekin. Erakunde batek hizkuntza kudeatuko ditu, bezeroak eskatzen diolako, bezeroak eskatzen diotelako, legeak eskatzen diolako, gizarteak eskatzen diolako, langileek eskatzen diotelako, bestela, saia izango da, erakunde batean horrelakoak aurrera eramatea. Zergatik, erakundeek gauza asko ditugulako kudeatzeko. Egunerokoa, gure negozioa, egin beharrekoa, gehi gainerako kontu guztiak. Errotuta egongo da, liderrek bultzatzen dutelako. Argi dutelako egin behar dutela, eta eredugarria dira, eta hau bultzatzen dute. Eta noski langileek barnera duta dute. Badakite hau garrantzitsua dela, erakundearen erabakia dela, eta beraz denok batera egiten dute. Horretaz ari gara errotua dagoenean esaten dugunean. Integratua, Josunek ere aipatu du, eta hau da ere proiektuaren parte garrantzitsu bat. Hizkuntzen kudeaketa sisteman integratu bat egon behar du. Eta horrek zer esan nahi du? Prozesuetan, jardueretan, erakundearen funtzionamenduan, lantalde, erabaki organoetan, tresnetan, integratua egon behar duela. Ez modu paraleloan kudeatzen den sistema, aparteko sistema bat, aparteko lantaldea, aparteko, eta gero daukagu egunerokoa. Ni nire lana daukat, eta gero dator, ez dakit nor, euskara kontuekin, edo berdintasun kontuekin, edo dena delakoarekin. Zeharkako gaiak integratuta egon behar dira. Komunikazio kontuetan, komunikazio prozesu edo prozeduretan, lantalde horrek dioka komunikazio ardura. Eta zer da komunikazio ardura? Ondo komunikatzeko ardura. Eta zer da ondo komunikatzeko ardura? Hizkuntzen alderdia kontuan hartuz, berdintasuna ere kontuan hartuz, eta bar, eta bar. Eta honik ustut ere klabea dela. Koherentea izan behar da. Koherentea izan behar da. Hizkuntza politika eta hizkuntzen kudeaketa. Gainerako politikekin koherentea, erakundak daukan asmoarekin, dituen balioekin, eta gero noski, eta hau ez da batera erraza, hartzen diren erabakiekin ere koherentea izan behar da. Hau ez da posible, beti ehunean izatea, ezta? Hau askotan errealitatearekin talka egiten dugu. Guk helburu batzu ditugu, oso argiak, baina gero software berri bat erosi behar dugu, eta softwarean pertsona bat kontratatu behar dugu, ez dakit ze perfilarekin, eta hor arazoa daukagu. Orduan, hau kudeatu behar da. Kudeatu behar da. Eraginkorra izan behar da. Hemen zertaz ari gara, hizkuntzen kudeaketak emaitzak eman behar ditu. Eta horretarako neurtu egin behar dugu, eta jarraipena egin, eta gauzak ez dira beti ondo ateratzen,
Erakunde perfektorik ez dago, eta askotan, martxan jartzen ditugun ekimenak, ekimen batzuek, emaitza hona dituzte, eta beste batzuk ez dute funtzionatzen, normala da. Zer egin behar dugu ikasi. Etengabeko hobekuntzaren atzean hori dago, ikasketa hori, eta gero aldatu, egokitu, eta beste ekintza batzuk martxan jarri. Eta azkenik hau, jasangarria izan behar da. Ez dago ingurumenarekin ere lotuta. Jasangarria, zan nahi du, hau ez dela proiektu bat urte baterako. Hau aurten hasiko gara honekin, eta listo. Hau hizkuntzen kudeaketa betirako da. Hizkuntzen kudeaketa beti egin behar izango dugu. Eta horrek esan nahi du, erakundearentzat izan behar duela hori, jasangarria, iraunkorra. Eta hemen neurtu behar ditugu, eta hori agertzen dira, lan kargak, ardurak, ezin da jendea erre. Orduan hemen ere, gure umeekin bezala, oso lasai dagoena suspertu behar dugu, eta oso urduri dagoena lasaitu. Baina erritmo hori, erakundeetan garrantzitsua da. Batzutan egin behar dugu, benga. Eta beste batzuetan, hau ez da lehentasun bat, hau bai, orain honi ekingo diogu, eta beste, datorren urtean, beste batean, besteari. Eta hau ere garrantzitsua da, ez? Eta guztia, badakigu ez dela erraza. Eta erakundeetan horrela, ibiltzen gara askotan. Plater bat izan daiteke hizkuntzen kudeaketa, bestea berdintasuna, bestea eguneroko lana, bestea ez dakiz zer movida etorri zaiguna, momentu batean, gure ez dakit nork esan digu, hau garrantzitsua da, hau ere bai, beste post gauzak ere garrantzitsua dira, horrela ibiltzen gara, ez? Horregatik, jasangarria izan behar da, eta lehentasunak ondo markatu, ez? Eta horretarako, hau badakigu zaila da, erraza ez dela, eta horregatik ere, proiektu honek ere ematen duen aukera da ikasteko. Beste batzuk ere nola egin dituzten, guk momentu honetan egiten ez dakigun hau, edo zalantzak ditugun kontu hauetan. Bilatzailean, hizkuntzen kudeaketa praktiken bilatzailea, 2021an jarri genuen martxan, diseinu batekin, diseinua aldatuta askoz ere modernoagoa, eta 2023an, 13 erakunde berri ditugu, bilatzailean, 22 praktika berrirekin. Hori da 2023an. Guztira, bilatzailean, 74 erakunde, ezberdin, sektore guztietakoak, eta 122 praktika. Josunek aipatu du 121, nik ustu bilatzailean 121 daudela, baina adimen artifizialarekin dago eginda PPTA, hori unartu behar dizuet, eta badaki beste bat ere izango dugula hurrengo egunetan. Beste bat izango dugula gehiago ez badira. Agian, aurkezpen amaitzerakoan gehiago izan ditzeko. Hau biziri dagoen tresna bada. Zer da praktika hon bat? Hemen beti izaten ditugu zalantzak, ez? Guke zabalkundea egiten dugunean eta praktikak eskatzen ditugunean, erakunde batzuk, zalantzak izaten dituzte. Ez dakit egiten dudan hau praktika hon baden edo ez den. Eta hau beti esaten dugu hor agertzen dena, ez? Batzutan guretzako agian ez da praktika hon bat, edo ez da praktika aurreratu bat, edo kristorako praktika, baina emaitza batzuk ematen dizkigu, eta onak dira. Zabaldu. Egongo da, ziurrenik beste erakunderen bat, hasi berria, edo beste kontu batzuetan ibili dena, horretzako oso baliagarria izan daitekena. Eta bide hori eginda dago, zuek egin duzue, ez dugu zertan denok, gurpila egunero asmatu behar. Eginda dagoena, zabaldu, eta beti izango da batentzako baliagarria. Bilatzailea. Inork ez dezala izan, teknologia berriekin ere aritzen ez garenik. QR kode bat. Atera telefonoak eta eskaneatu. Bai, ze horrela, eta etxetik ere, etxetik edo lanetik, eskaneatzeko aukera daukazue. Honek bi helburu nagusi ditu, bata da, bilatzailean sartzea, eta sartu ez baldin bazarete, eta bigarrena bisita kopuru handitzea. Hau praktika hona dago ere apuntatu, beste zuen kontuetarako. Ea funtzionatzen duen. Atzo probatu nuen.
Eskerrak. Vale. Eta, bueno, nik ere egin dezaket, baina zuzenan lotura dagoenez, niretzako errazagoa da. Bueno, bilatzaile hau da. Jendeak esaten dugu, oso simplea da. Bai. Hori da asmoa. Zertarako balioa du? Bilatzeko. Ez dauka besterik. Hemen hitz gako batzuk identifikatuta ditugu bilaketan laguntzeko. Administrazioarekin harremana, barnekoa harremanak, hornitzaileak, integrazioa, eta bar. 8 hizkuntza, hemen aukeratu dezakegu, adibidez barneko komunikazioa eta bezeroen euskararen erabilera areagotzea. Eta hemen agertzen zaizkigu 22 praktika. Neiker, Bicomtech, Guggenheim, Badegi, Mondragon, hemen agertzen zaizkigu asko. Eta ikusten duzuen bezala da sektore askotarikoak. Nik atzo egin nuen, bilaketa hau funtzionatzen du, atzo probatu nuen, hau bai. Eta oraindik ere harritzen nau. Horren beste praktika izatea, kasu honetan, nola eragin bezeroen euskararen erabileran. Ze hau ere bada, erakunde askoren kezka. Hizkuntza gaitasuna badago gurean, guk erabiltzen dugu, baina gure bezeroek ez dute gurekin erabiltzen. Ez dituzte gure zerbitzuak euskaraz kontsumitzen, edo gurekin ez dute euskaraz egiten. Orduan, hau ere kezka bada. Hemen ditugu adibide asko. Jaizten balin banaiz, onarte. Eta zabaltzen balin badut, hemen agertzen zaigu, praktika horren inguruko informazioa. Hor badaukagu, zer ikusi, zer erreparatu, dokumentazio nahiko txo, honen inguruko. Dia bi hiru horri praktika bakoitza, eta hori ere propio eskatuta. Nek esan edu, modu oso arinean irakurtzen direla. Odan hemen baditugu hitzgakoak, baina gero hemen ere badaukagu horrela ez du ezer aurkituko, baina horrela hornitzailea. Euskal Herriko dokumentazio euskaraz izteko prozesu automatikoa, euskaraz komunikatzeko alegina, modu errazan, baina maitzak ematen ditu. Eta gero sektorean anaberako bilaketara egin daiteke. Gauza berri bat, lehen, eta orain arte, erakundek emailez bidaltzen zizkiguten praktikak dokumentu batean. Hemendik aurrera, aukera dago, zuzenean erakunde batek praktika webunetik igotzeko. Orduan, ja ez dago Word dokumenturik, gero ja zuzenean igoko da eta PDF-ean sortuko da praktika hori. Orduan, hori ere beste nobedade bat. Eta hau, gure bilatzailea. Bilatzailea ondo dago, baldin badakigu zer ari garen bilatzen. Zein den gure kezka, zein den gure arazoa. Orduan, bilatzaileak erantzunak emango dizkigu. Ez baldin badakigu oso argi zer nahi dugun hobetu edo zer arazo daukagun, hor dagoen tresna bada, baina besterik gabe. Eta ekitaldi publikoa, bazan bezala 3. da, aurretik 8 erakundi izan genituen, 2021 eta 2022 eta 2023an beste 4 izango ditu. 200 pertsona, guztira, 209 izena eman da, 134 erakunde desberdin, publiko eta pribatuen artean, ia 150, oso orekatua, eta generaldetik, 75 emakumeak eta 155 gizonezkoak. Gaur, ezan bezala, 4 erakunde ditugu, IZFE, eta laster aukera emango diotia praktika azaltzeko, Gipuzkoako Administrazio Publikoaren informatika zerbitzua, ELAI, enpresa industriala, Eusko Legebiltzarra, eta Bicomtech. 4 erakunde hauek bikain ziurtagiria lortu dute. Berriena ELAIrena, orain gutxi amaitu den ebaluazioa izan delako,
Eta oso praktika nik uste dut interesgarriak izango direla. Guk ere aukeraketak egiten ditugunean saiatzen gara ez bakarrik sektorea kontuan hartzen, baita ere aipatuko dutena noski hainbat gai jorratzea, eta kasu honetan izango dugu erabileraren erronka horri nola egin dion aurre kasu honetan ISFek, badakigu zenbait erakundetan gaitasuna badagoela, baina erronka erabileran dagoela. Elairen praktika, hemen nik uste dut, hemen atzean dagoena da, gauza batzutan ematen dute, ezinezkoa diela, baina azkenan lortzen dira. Baina ez dira lortzen kasualidadez, borrokatu behar dira. Eta nik uste dut hor badagoela praktika hon bat. Eusko Legebiltzarrak ere badu ibilbidea euskararen kudeaketan, eta orain beste urratz bat, bi, eman dituzue integratzeko, kudeaketa sisteman integratzeko bide honetan. Eta noski, bikonteken kasuan ere, hemen ere teknologia berriak, badakigu lagungarriak izan daitezkela, eta hemen ere pista batzuk emango dizkigute. Eta besterik gabe, nik orain txanda pasatuko diote Aitorri, berak ISFeren praktika azaltzeko. Venga, animo. Galder, egunon hemen zaudeten guztioi, egunon streamingetik ikusten izatenei, eta mila esker Euskaliti gonbidapen honegatik. Uste dut oso interesgarria dela euskara bultzatzeko edo lantzeko gai arrakastatsuak konpartitzea, denok ikasteko gaude. Guk ISFegera, Informatika Zerbitzuen Foru Elkartea Aldundiaren erakunde bada. Eta, gaurko ekitaldian kontatuko duguna da nor garen, zer lortu nahi dugun, zer den berbasarea, berbasarea da gu daukagun ekimen bat, berbasarea ISFen nola praktikan jarri dugun, eta atera ditugun ondoriok oso positiboa direla uste dutena. ISFe, Gipuzkoako eraldaketa digitalerako aliatu estrategikoa gara, gu Aldundiarenak gera, eta Gipuzkoa digitalizaziorako bai Aldundiak eta bai udalak gurekin kontatzen dute. Gu IKT teknologian murgilduta den enpresa bat gera, Foru Aldundiari, Gipuzkoako udalerriei eta sektore publiko osoari zerbitzu ematen diogu. Eta Gipuzkoa jarritako erronkan artean lurralde adimentsua izatea da. Eta beste erronka bat, Aldundiak beretzat hartu duena, da berdintasuna, hizkuntzaren berdintasuna. Eta orduan, 5 erronkatatik Aldundiarena bat da berdintasuna. Guk ISFen plan estrategikoan ere sartuta daukagu gure erronka bat berdintasuna hizkuntzetan. Beraz, gure bezeroekin, eta beraiek eskatuta, bai udaletan eta bai Aldundian, bezeroak eskatzen digute beraiekin harremanak euskaraz egitea eta gure barneratuta daukagu. 150, 160 langile gera, teknologikoak, eta beti da teknologia arloan zailagoa dela euskaraz lan egitea, hori gezurtatu nahi dugu, beste edozein arloan bezala oso horreza da. Zer lortu nahi dugu? Lehen esan dugu, hizkuntza berdintasuna, Aldundiak planteatu duna beretzat guk ere hizkuntza berdintasuna barruan, helburua da euskaraz lan egitea. Kanpoko naiz barruko jardueretan. Kanpoko jardueretan badire bai Aldundian eta bai udaletan bezeroak euskara hutzean gurekin lan egin nahi dutela, eta horiek betetzen dugu, eta besteekin bi hizkuntzetan egiten dugula. Guk nahi dugu ez bakarrik bezeroekin, baizik eta gure enpresa osoan, gure artean hizkuntza euskara erabilia. Horretarako gehiengoak izango duzute, baina guk euskara plana daukagu, ekimen pila batekin. Kontratazioak azken urte askotan, teknikari guztiei euskaraz lan egiteko gaitasuna eskatzen diogu,
eta gure baliabideak, jartzen ditugun baliabide guztiak, euskaraz lan egiteko gaitasuna dukate. Bilerak euskaraz egiten saiatzen ari gara, orain arte taldetan baditugu oraindikan zeinek ez daukan gaitasun nahikoa, baina zuzendaritza bileretan, administrazio kontseiluko bileratan, nun aldundiko alderdi politiko guztiak parte hartzen duten bileratan, euskara hutzean egiten ditugu. Alderdi guzti eskatzen diegu, beraien ordezkariak gure administrazio kontseiluan euskaldunak izatea, eta gure bizitza administratiboa osoa euskaraz egiten dugu. Baina benetako altxorra guretzat da talde sustatzailea. IZFE barruan daukagu eren bat, voluntarioki talde sustatzaileko partaideak direla. Langileak beraien denbora erabiltzen dute ekimen desberdinak egiteko euskara sustatzeko enpresa barruan. 61 lagun dira. Euskararen astea lantzen du talde batek, orduan abenduak 3 inguruan lankide horiek ekimen desberdinak egiten dute, abenduak 3 Xabierren egunan ospakizunak egiten ditugu. Ostiralero, hor daukagu boletin bat, astero, boletin horretan, euskara teknikoaren inguruan, erabilera okerraren inguruan, edo beste albiste batzuen inguruan beti euskararekin lotura dakatenak, ostiralero bialtzen dutenak. Neri izugarri gustatzen zait, nire kuadrillako lagunekin eta familiarrekin bialtzen diet ostiralero nire kopia. Mintzalaguna ezagutzen duzute, ekimen hori leku askotan dago, IZFE barruan ere, kafe hartzeko orduan edo baskaltzeko orduan, badire taldetxoak juntatzen direla, mintzalaguna egitea. Trivial bat egiten dugu, egunean behin antzeko zerbait, egunean behin atera aurretikan hasi ginen gu. Trivial bat egiten da, galdera batzukin, eta euskararen egunean, lau bost honenekin finala egiten da, plaza handi batean, eta oso politezetan da. Orduan, talde sustatzailea, enpresaren eren batek voluntarioki ekimen desberdinak egiten dituzte. Eta beste ekimen bat da, Berbasarea gaur hitz egingo dugun ekimena, hori bukaeran esango dut, baina implantazioa oso erraixa da, emaitza osonak ematen ditu, eta nik planteatzen dut edozein lekuan jarri daitekela. Guretzat errestasuna izan dugu, Aitziber Salaberri hemen dakagu, Elujarrekoa, gurekin lan egiten du, eta hori martxan jartzea oso erraixa izan da, ez dugu zailtasunik izan, eta emaitzak ikusiko duzuten bezala oso onak izan dira. Zer da Berbasarea? Berbasarea ekimen bada, helburua da lantalde naturalak, guk taldeka, arlo bakoitzan taldeka 6-8 laguneko taldeak daude, bezeroen arabera, aplikazioen arabera, eta orduan, hizkuntza ohiturak aldatzea, talde barruan, ezer berezirik egin gabe, klase berezirik. Bolondatezkoa da, talde bakoitza, gu talde batzuei eskaintzen diogu, zuzendaritzatik, euskara taldeatik esaten zaie, zuen taldea egingo zenuteke Berbasare talde bat, eta orain arte denak baiezko esan dute, eta badire batzuk guk proposatu gabe esan dutela, guk ere nahi dugu gure taldean Berbasarea bat montatu. Ezagutza minimo bat eskatzen da, IZFEn gehiengo nabarmena euskalduna da, baina oraindik badugu bukatu ez duten gutxi batzuk euskaraz harremana izateko gaitasuna ez daukatenik, oso gutxi dire, baina talde horietan zailagoa da Berbasarea bat montatzea. Modu naturalean esan nahi dut, ez dugula ez klaseak edo ordutegi bereziak edo gauza bereziak, normaltasunez lan egiten den moduan, Berbasarean taldean, igual, ez da ezer kanbiatzen. Eta talde ikuspegia, ez da pertsona bakoitzaren gaitasunak hobetzeko edo hobekuntzak hori ere gertatzen dela, baizik eta taldearen joera pixkat aldatzeko edo datu batzuk da 2016an martxan jarri zen proiektua, helburu nagusia dela
arlo jakin batzutan, talde bakoitzean, euskaraz gehiago egiteko dinamika sortzeko, eta berbasareak aukerak ematen gaitu hizkuntza ohitura horiek kanbiatzeko. Urtez urte lantalde desberdinei eskaini zaiet egin dute, gaur aurtengo kontatu gabe 10 talde zeuden, 76 pertsona parte hartu zuten, aurten beste 3 lantaldeari gera. Ari gera esaten dut, zuzendaritza talde bat bezala hartu dugu, eta naiz eta gure bilerak euskaraz egin, nahi dugu pixkat hobetu harremana, eta guk talde bezala zuzendaritzak ere parte hartzen ari gara, eta beste 34 lankide izango dugu aurtengo ekitaldia bukatzen. Orduan, nola dago montatu, zeratik, Eusleren programa bat da, baina Aitziberekin buelta bat eman digu, aldaketaren bat dago, baina guria nolakoa da. Bueno, lehenengo astean, erabakitzen dire, zeintzuk izango dire berbasarean taldeak, mintzagrama bat osatzen dugu, gero esplikatuko dut ondo zer den mintzagrama, baina mintzagrama gutxi gora bera da, talde barruan, gure harremanetan bakoitzak beste kideekin ze ohiturak dituen. Nik Galderrekin gehienetan erderaz egiten dut, edo beti erderaz egiten dut, edo gehienetan euskeraz, edo beti euskeraz. 4 gauza horiek erabakita, kolorezko pastel bat egiten dugu, eta ikusten dugu gaur egungo egoera. Eta izendatzen ditugu saregile pare bat. Saregile pare bat dire gogoratzen digutenak, berbasarean gaude, txabalez, bale. Astero, jarraipen txiki bat dago, nola dijoa gauza, nahi duzute jarraitu, zer moduz daude saregileak. Eta 8. astean egiten dugu bigarren, nola da? Mintzagrama. Bigarren mintzagrama egiten dugu, 8 aste pasa ditugu ekimen horrekin, saregileak ja bukatzen dute bere lana, eta bukatutzat ez da ematen, zeratik hortik ja taldea lan arruntan dagoenean, 6 aste berandugu egiten dugu 3. mintzagrama eta egitasmoa usten da. Zeratik normalean, eta ikusi dugu, 8 asteak pasatzen direnean oso potente gaudela, eta gero ja normaltasunean berriro ohiturak ez dira hain fuerteak. Baina adibide bezala hartu dut aurreko urtean izan ditugun bi mintzagrama paketeak. Orduan, talde batetan, 70% harreman osotasunean gaztelania zen, eta 30% gaztelaniaz euskeraz baina gehiagotan. Egiten zen batzutan euskeraz, baina gehiagotan gaztelaniaz. 8 aste horiek pasatu ziranean, ikusi genituen aldaketa ondileak. Euskera utzean beti ezegoen, baina 75%an hitz egiten zen gehiago euskeraz gaztelaniaz baino. Eta 100, ez dakit zen numero den hori, 18an 2 hizkuntzetan. Eta hemen ikusten da norbaitek zailtasunak zeukala, eta horrendikan 19-20 bat berekin harremanak beti gaztelania zirela. Hori, talde batzutan badago norbaitek ulermena daukala, baina zailtasunak hitz egiteko normalean pertsona horiekin zailago da aldatzea. Baina 6 aste beranduago, 14. astean, ikusi genuen, jaitsi da, 22 euskera gaztelania baino gehiago hizkuntza dena, baina euskeraz eta gaztelaniaz, naiz eta gaztelaniaz gehiago izan, 155. Eta gaztelania hutsan jarraitzen dugu 122an edo, hor pertsona batek zailtasuna daukanean zaila da ohitura horiek kanbiatzea. Eta aurreko urteko beste bat, hasierako datuak antzekoak, okerrago, 180 gaztelania hutsean zen, eta 120an egiten zuten noizbehinka euskeraz. Talde horrekin, hor denak bai ziren euskaldunak, 8 aste pasatzean aldaketa brutal. Talde horretan ja ez duzu gaztelania zentzuten inoiz. Eta lehen esunun inoiz zentzuten euskeraz. 97, ia 90 euskera utzean egiten dute beraien artean. Eta 13 zen, gehiagotan euskeraz noizbehinka erderaz egiten zutena. 6 aste geroago, ja ekimena bukatutzat ematen dugunean,
80 hori, 70 jatsi da, baina talde horretan, pasillo horretatik pasatzen zenanean, gozada bada. Osea, nik Irundarra naiz, euskara gutxi entzuten dut, baina Donostian, baina asko gehiago entzuten da, IFE barruan, pasillotan, kafegelan, ni honekin oso... Ekimena martxan jartzeko erresa, eta guztioi izaten zituztet, zuen enpresan jartzea oso erresa dela. Orduan, parte hartzaileak eman dituzten balorazioak orain bideo txiki bat jarriko dugu, esaten dute, talde batzuk zailtasunak izan dituzte, euskaldun berriak ere baditugu, eta horiek kosta egiten zaien, baina oso positiboa hartu dute denak. Eroso sentitu direla, ez da esan ezer zailtasun handiekin, eta euskaraz lan egiteko satisfakzioa. Arlo teknikoan, batez ere sistemasekoak eta hor ematen du, hor, el mundo de los bit ezin dela euskaraz egin. Beste edozein lekuan baino hobeto. Eta hori satisfakzio bat eman du pertsonei. Ikusi dugu, euskara egiteko gaitasuna maginun arlo batzuetan, baina betiko ohiturak atzera egiten zigutela, eta, bueno, lotza gainditzeko balio izan dula. Gure bezeroak esan duten bezala, udal askotan euskara hutzean eskatzen digute harremanak, eta aldundian ere leku askotan euskara hutzean, horrelako ekimenak asko balio izan diet, lotza edo beldur hori galtzeko, eta bezeroekin txukun egoteko. Eta, bueno, nik esplikatu baino hobeto zein diren ondorioak, daukagu bideo txiki bat. Nik urte eskaz daramatzen eta euskararen alde diren ekimen guztiak oso interesgarriak eta politak egitu zaizkit. Horien artean berbasaria ekimena egiten egera eta azpimaten da taldean lankideen artean euskararen erabilera sustatzea. Eta, erronka handiena iruditu zait, lankide batzuekin dugun ohitura beste hizkuntzaten hitz egitearena hori euskarara aldatzea. Gure lantaldean harrera oso ona izan du, batez ere gure lantaldean 8 lagun geha eta 8 lagunetatik 2 joera dakai erderaz hitz egiteko, baina badaki euskeraz. Eta hasieran hartzen den hizkuntza beraiekiko erderaz izan da, batekin bai zailagoa da euskeraz hitz egitea, baina bestearekin asko hitz egiten dut eta beti erderaz egin dut, eta bai da aukera ona euskeraz hitz egiten hasteko. Nik uste dut Berbasarea proiektua oso esperientzia ona delako euskara ikaste ari garen ontzat. Gure inguruan baditugu jendea oso ondo dakiten euskeraz, baina ohituragatik edo haiek badakitelako guri asko kostatzen zaigula euskeraz hitz egitea, gurekin erderaz hitz egiten dugu. Eta gainera, euskara ikasten ari garenok asko, lotxa asko ematen zaigu akatsak egitea. Orduan, hemengo jendearekin guretzat oso errazagoa da berarekin hitz egitea. Eta gainera, euskaltegian ez da lan egin handirik hiztegi teknikoarekin. Eta hemen aukera hori daukagu hori erabiltzeko eta gero gure bezeroarekin hitz egiteko edo gure proiektuak azaltzeko. Hau da, bigarren aldia gure lantaldean parte hartuko dugula, eta nolabait ikusten dut, iruditzen zait pixka dela euskaraldia bezalakoa, ez? Eta euskaldun berria zarenean, beti gehiago kostatzen zaizu euskaraz hitz egitea, eta nolabait behartzen edo hobeto esan da bultzatzen zaitu euskaraz erabiltzera, eta nik uste positiboa dela, naiz eta batzutan gainera egiten badezu presiorik gabe, nik esaterako arazoren badaukat, baldin badaukat, zerbait teknikoa esaten, arazorik gabe pasatzen naiz gazteleraz esateko, eta hor eroson sentitzen naiz eta euskaldun berri izan. Hau egiten dut nire langileekin, IFE osoan egiteko niretzat oso positiboa da.
kafe hartzen denean, edo bestu departamentora joaten denean, joku honetan baita ere egoten dute, eta orduan niretzat oso positiboa da. Barnetegi oso handia da hemen IFEN euskeraz ikasteko. Batez ere gure gaiak dira teknikoak, nahiko oso ondo egia moldatzen eta nik pentsatzen nuna, baina askoz ez hobeto izaten nahi da. Eta nik uste zentzu horretan positiboa dela eta funtzionatuko dela. Bueno, eta aprobetxatu nahi nuen, balorean jartzeko gure bezeroak, bai aldundiak eta bai udalak, ze Galderrek leheno esplikatu duen erronka bat aurrera ateratzeko zailtasunak edo guretzat oso erraza dire. Guk euskaraz lan egiteko edo hizkuntza berdintasuna errotuta daukagu. Aldundiak bere erronkaren artean hori dauka, eta IFEk bere erronkaren artean hori dauka. Eta langileak bere ganatuta daukate. Gero esaten zenun integratuta. Gure kudeaketa sistema osoa integratuta dago euskaraz. Koherentea. Gure erabakiak, idatzi dut. Gure erabakiak bideratuta ditugu, zuzendaritzan dauden euskaraz egiteko. Eraginkorra, aurrera goaz, neurtzen dugu, nahiz eta baina hizkuntza hobe goazela argi daukagu. Jasangarria eta iraunkorra modu naturalean egiten dugu eta ez dugu inongo esfortzu berezirik egin behar. Beraz, iraunkorra eta jasangarria bai da. Eta gero esan duzu, gero hortaz aparte esan duzu bezeroen asuntoa, bezeroak ere, bai Gipuzko Aldundia eta bai udalak hori eskatzen digute. Beraz, guzti hau guretzat modu naturalean eta oso erraza atatzen zaigu. Baina berriro esango zaituztete, Berbasarea ekimen polita eta denak parte hartzeko aukera izango zute. Mila esker. Eskerrik asko benetan, Aitor. Nik egin duan aurkezpenan ere agertzen zen lidergoa, errotuta dagoela, eta pieza klabea da, lidergoarena. Aitor zuzendaria da, izfen, eta argi ikusten da, lidergo sendoa dagoenean, gauzak aurrera doazela. Ez dakit, galderarik egin nahi diozuen Aitorri, badaukagu mikro bat, badaukagu aukera, denbora ere izango dugu. Ez dakit, galderarik egin nahi diozuen, interneten bidez aukera daukazu ere galderak egiteko, baina ez gaur erantzuteko, urrengo egunetan. Bai, ze asko sarete horre online eta espada. Bestela, egongo daukera ere guri bidali, bai, eta guk helaraziko diogu izferi. Sektore publikotik, enpresa pribatura, orain elai daukagu, bai, iratze musika, kudaketa sistemen arduraduna, beste gauza batzuen artean, eta nahi duzunean, venga, gora. Dago? Aurrera mantaia? Vale. Bueno, egun hon, danoi, iratxe musikanaz eta elaitik nator. Eskerrik asko gonbidapenagatik, denoi. Eta, bueno, nik azalduko dizuet zein dan gure gaia gaurkoan. Lehenik eta behin, elairen aurkezpen bat egingo dut, askok eta askok ez dozuelako ezagutuko. Elai sortu zen 1965an, Antzuolan, eta zen forjatutako piezen mekanizazioa itxiagoen enpresa txiki bat. Baina laster baten, handik 5 urtera, salto teknologiko bat eman zauien eta entzana zen ebaketa zehatzeko teknologia hartu. Ebaketa zehatzeko teknologia estanpazio mota bat da. Baina da estanpazio bat nun materiala eutxi iten dan, bi aldeetatik goitik eta betik. Da gero, 3. indar batek egiten dau ebaketa. Horrekin lortzen dena da, zehatza izatea. Eta horregatik ditzen da, ebaketa zehatza.
lortzen dian ezaugarriak eta lortzen dian dimentsioak oso zehatzak dira. Lautasunak, paralelotasunak, oso pieza zehatzak lortzen dira. Bai, urte batzuk pasazian eta gure bezero gehienak edo askotxo multinazionalak dira. Eta hasi zian eskatzen elairi zerbitzu globala emateko. Beste toki batzutatik ere nahi zutela jaso elairen produktua. Eta orduan, apostu bat inzauen elaiko jabetzak eta erabaki zuen globalizatzea. Horren ondorioz, 2000 urtean sortu zen Zelai. Hau dago Zelaian, Mexikon, Amerikari zerbitzu emateko. Eta hauekan, zuzenean ja hasi zian ebaketa zehatzeko piezak iten, ebaketatzeko prentsak erabilita, tratamentu termikoa ematen, fabrikan bertan, eta gero gainmoldaketa, plastiko gainmoldaketa iten piezei, injekzio makinen bitartez. Bai? Eta ondoren, sortu zen Asiako planta, EAC, hau dago Kunshanen, Txinan, Shanghai inguruan, Shanghaitik oso gertu. Eta hemen egiten dana da, ebaketa zehatzeko piezak ere, prentsa horiekin, eta plastiko gainmoldaketa, injekzioaren bidez. Azkenik, iaz, 2022an, elai taldea bera eratu zen. Eta Antzuolako planta pasazan izatera elailan. Bai. Hemen ikusten dozue, nola munduan, Amerikan, Euskal Herrian eta Txinan gauden, zerbitzua eman alizateko, hauek dira fabrikak, eta gero dauzkagu bi bulego komertzial, bata Alemanian eta bestea Estatu Batuetan. Hau da gure produktua. Guk kotxeentzako lan egiten dugu, kotxeentzako piezak. Kotxeentzako piezak egiten ditugu, kotxe guztian zehar daude gure piezak, normalian dira oso eskakizun altuko piezak, segurtasuneko piezak edo araudi bereziak bete bat dituzten piezak. Hor dago gure lehiakortasunaren parte bat. Orduan, ze pieza dauzkagu? Adibidez, segurtasun sistemari dagokionian, guk kotxietan gerrikoa lotzeko erabiltzen dugun ebilatxo hori, izan liteke elairena, badaude fabrika gehiago, izan liteke elairena, hori adibidez, Mexikon ekoizten da. Karrozeriako piezak, hainbat karrozeriako pieza, elementuak elkarri lotzeko. Sarraia sistema, sarraia sisteman guk atea itxi eta zabaltzen dugunean, klak, egiten dauen sistemako piezatxo hori guria da. Eserleku sisteman, aurrera, atzera, gora, bera, ezker, eskubi. Edo eserlekoa bera lotzeko, karrozeriara. Elementu horiek ere, guriak dira. Konbustioko sisteman ere, badauzkagu hainbat brida, tuboak eta elkarri lotzeko, edo zatitxo batzu lotzeko. Konbustioarekin ez dakigu zer gertatuko da, zorionez beste 1000 gauza dauzkagu, orduan, besteetatik egingo dugu gure bidea. Eta bai daukagu balasta sistema. Frenuetan, gero piezatxo honi ferodo bat itxaste jako, eta ferodo hori da gastatzen dana, eta frenua gastatzen jakunean ferodo hori gastatu dalako izaten da normalean. Eta gero dauzkagu transmisio sistemako beste hainbat pieza txiki. Elain momentu honetan, 600 bat langile gare munduan, eta Europan bertan 210 inguru. Salmentei dagokienean, 100 milioi eurotara iristi gara, eta biko datua da, eta erdiak gutxi gora bera, dia hemen Antzuolan, elai Europan, esaten dutzagun hortan, fakturatutakoak. Aipatzen den bilena, munduan 3 toki, 3 kontinente ezberdinetan egoterak, ahalbidetzen dozku, gure bezeruei harremana zuzenagoa ematea plantatik plantara. Gure bezeruak, Benteler, Brose, Bosch, Daimler, Leo, ez dakit, akaso ez dituzu ezagutuko, akaso bai, ez dakit. Guk azken finean ikin dugu pieza txiki bat, edo dijamar bat, baina pieza bat, eta guk gure bezeroari ematen diogu, eta pieza honek montatzen dau sistema osoa, konjunto osoa, eta konjunto hori doa ja, fabrikantera, Renault dala, edo Ford dala, edo dana dalakora, doia fabrikantera eta fabrikante horrek egiten dau kotxearen montaje osoa.
bai? Orden gugare, txertu. Horrela daitzen zaio automozio munduan, bai? Lan hizkuntzari dagokionean, elai Europan zentratuta. Bueno, elai Europan 1982an, ja, kolektibo guztiak eta jabetzak asanblada bidez, erabaki zuten funtzionamentuak euskaldundu behar zuela. Eta euskeraz lan egitea zala gure bidea. Bai. Eta bilakaera horrela izan da. 82 eta 86 artean, egin zan euskaraz aritzeko azterketa kolektiboa eta hasi zan ikaste prozesua. Hau da nahi zan, Eluiarren eskutik. Eluiarre egon zan gurekin bide hau lantzen. Bai. 86 eta 88 tartean, kudeak eta organoak sortu zian eta sistematizazioa hasi zan. Ordukoa da elaiko lehengo euskera politika, adibidez. 88 eta 2002 tartean, ja sortu zian euskararen prozedura zehatzak. Eta gainera, berretzi zan 82an indako apostu hori. 2007 eta 2011 tartean, euskararentzako sortu da zeuden prozedura horiek, nolabait esatera, zatitu inzian eta erosketari zegokion zatia sartu zen erosketetako prozeduretan. Pertsonei zegokion zatia sartu zen pertsonen prozeduretan eta integrazio bateko emateko pausoa izan zen. Bai. 11-tik 13-ra, hor egon ziren ekimen batzuk, euskararen erabilera informala bultzatzeko eta berriz zen konsulta orokor bat. Eta berretz izan berriro ere zein da gure bidea, behin betirako. Eta 13an itxi genuen Euskalduntze plana. Elain 13an bukatu zen Euskalduntze plana. Zer da lortu gebena bilakaera hontan? Gaitasunari dagokionean, elaiko langileak. 82an, 124ak orduko 50 pertsonak etzekiten euskeraz. Eta 164ak bai. Eta gero geneuzkan eta dauzkagu oraindik ere gorrak fabrikan hauekin ez, hau beste hizkuntza badaukate. Bale? 14an zer lortu zen, 14ko neurketan ikusi zana zen, 197ak ja elebiduna zala. Eta mantentzen zen oraindik 2 pertsona etzekitenak euskeraz. Bai? Eta gorrak oraindik ere. Ados, orduan, hor, egon zan ikaste prozesu guztiaren ondorioz, eta urte asko pasadiela tartean, jubilazioak eta 10 ere egongo zian tarteko. Baina, prozesu horretan, hau zan lortu zana. Dokumentazioaren hizkuntzari dagokionean, idatzizko hizkuntzari dagokionean, 82an gazteleraz egiten zan. 185 gazteleraz zan, da 105 elebitan. 2014an, bueltaan ama jakon. 2014an bueltaan ama jakon. 185 euskeraz izatera eta euskeraz sortzera bihurtu zan. Hau apostu oso potentea izan zan. Baina, etorri zan bestearekin batera. Eta ordutik ona zer? Ordutik ona daukaguna da Euskara taldea. Euskara talde bat daukagu, oso multidisciplinarra da, fabrika guztian, sail guztietako jenteak parte hartzen dauen talde bat da, eta dauzkagu hainbat adierazle euskarari, erabileran, softwareak, paisaia linguistikoa, idatzizkoa, ahozkoa, bilerak, hainbat eta hainbat adierazle dauzkagu, bakoitzak, sail bakoitzak kudeatzen dituenak, bere ardurapetik, eta adierazle horien kontrola egiten da, urteko helburuak jartzen zaizkie normalian adierazle guzti horiei, eta ikusten da nun egondan desbiderapenen bat, hurrengo urteko plana egiten da. Eta urtez urte, goazola, galderrak esan da, gora bera dauz, ez da beti batzutan gora bera dauz, eta hartu behar dian neurriak, ekiditeko karrera jotia, atzera ez egitea eta hola. Eta azkeneko gauza zein izan da, gaur azaltzeran atorren hau. Kontu ikuskaritzak euskera zein diala, eta gainera erregistratu diala euskeraz merkataritza erregistroan. Eta oin honekin hasiko naiz.
2010-etik Elaiko kudeaketa organo guztiak euskaraz aditu dira. Denak zuzendaritza eta azkeneko bilera operatibora arte. Eta baita administrazio kontseilua ere. Aktak 2012an hasi ziren administrazio kontseiluan euskeraz jasotzen. Baina akta guztiak ez, bat ezin izan zen euskeraz jaso. Zergatik, hau zen urteko kontuen onarpena. Kanpoko auditoria dator, urteko kontu kontableak kontu guztiak ikuskatzen ditu, berakin behar dau ikuskaritza hori, eta gero ikuskaritza hori aurkezten da administrazio kontseiluan eta horrek ere akta bat behar du. Orduan, akta hau erabaki izan gazteleraz itea, merkataritza erregistroan intzalako konsulta, ia euskeraz entregatzerik ba ote euen. Euskera utxean, entregatzerik ba ote euen. Da erantzuna izan zen, eurak itzuliko luketela eta gaztelerakoa sinatu. Nola gaztelerakoa sinatu, nik euskeraz entregatu baldin badutzut. Oso gauza erantzukizu handiko gaia da, eta orduan administrazio kontseiluak erakizuen ezetz. Gazteleraz jarraitu gozala ikuskaritza hori iten, eta gazteleraz akta hori entregatzen. Ze pasazan? Gero lege aldatu zala. Gero lege aldatu zen eta legeak behartu zuen administrazio kontseiluko aktak guztiak erregistratzera. Eta karo, Elaik euskeraz funtzionatzen da. Eta goin zein bihau. Eta orduan administrazio kontseiluak erabaki zuena izan zen, ez, euskeraz ingo dugu eta euskeraz erregistratuko ditugu eta 21ean euskeraz erregistratu zian akta guztiak, eta etzan arazorik egon. Euskeraz erregistratu zian akta horiek eta Deloitteri luzatu zitzaion galderea, berak kontu ikuskaritza hori euskeraz ingo telukeen. Eta Deloitte momentu hartan erantzun izan zen, ez dakit, ezin dut ez nago prestatuta euskeraz iteko ikuskaritza hau. Baina meidazu denboratxo bat eta prestatuko naz. Orduen, 23an, baditu eguen Deloittekoak, eta zen eguen, bai, jazta, onja ingeik euskeraz, gure bozu. Bale, ingou. Orduen, 2022ko kontuen ikuskaritza guztia euskeraz zintzan. Kontuen ikuskaritza euskeraz zintzan, euskera hutsean aurkeztu zitzaion administrazio kontseiluari, eta administrazio kontseiluak euskeraz aurkeztu zotzan bazkide batzarrari. Eta gero, 22an ja, merkataritza erregistroan erregistratu zen guztia, euskeraz. Euskera hutsean, itzuli gabe, eta 2 zutabetan, famoso horiek, 2 zutabetan aurkeztu behar izan gabe. Zer da ikusi duguna kasu hontan? Bilbide luzia daro joia 30 urtekoa, eta bai ikusten dugu konstantziak ekartzen dituela bere emaitzak. Eta euskarakin derrigorra dela. Igual gaur ezin da, baina igual hemendik 2 urtera lortu zen ezake. Konstantzia behar du, euskarak behar du. Ezin da etxi. Zeintzu dira gure hurrengo erronkak? Notaritzarekin, hainbat gestio eta agiri, oraindik ez dugu lortu. Euskeraz izatea, haiek ez daudelako gertu. Orduan, hau gure hurrengo erronketako bat da. Beste bat da, denok daukaguna, mundu digitalarena, gainean daukagu, gainean datorkigu, beharko ditugu itzulpen tresnak, baina gaina admin artifiziala ere garatu beharko da, eta hor ikusi beharko dugu, zerrin behar dan, euskera bere tokia eukidezan. Bestetik, Elai barrura begiratuta, gure erronka baita ere da, hizkuntzen gaitasun eta erabilera ebaloketa sistematizatzea. Guk hizkuntzen gaitasuna sistematizatuta daukagu, hizkuntzen gaitasunaren jarraipena egiten da banan-banakoa, baina erabilerarena ez. Orain nahi duguna da, erabilera ere sistematizatu eta hortarako Eloiarren laguntzazkatu dugu eta lagunduko zuen. Eta azkenik, Elai ez da islatxo bat. Gizarte honetan bizi gara, orduan guk ere eragina daukagu, eta beharrezkoa ikusten dugu euskarariko atxikimentua areagotzea ere. Eta hor, ikusiko dugu ze pauso eman ditzakegu, nola, norekin, eta zer gauzatzen den. Garrantzitsua, kontu ikuskaritzak euskaraz aurkeztu dira, ate bat zabaldu da, eta ez dugu erabiltzen, itxin leike. Orduen, hemendik, gonbidapena da nondako, erabiltzeko, ate hori, bai.
Eta azkenik, lehen behar atzikaldi baten batek esan dau, eta amentxe dau, ez? Ezina ekinez egina. Eta hoxe da dana, galderarik edo badukotzue. Ez da galderarik. Eskerrik asko iratzen. Ez dakit galderarik daukazuen iratzeri luzatzeko. Oso adierazgarria, oso praktika ona, borrokatua. Eta nik uste dut klabea, ez klabetariko bat bitzat hor dagoela. Hor goian 2000 erregistratzera behartzen zuten akta guztiak. Momentu horretan, administrazio kontseilloak esan zezaken gaztelaniara pasatu beharko gara, ez? Hori ere, erakunde askotan horrelakoa gertatzen dira, ez? Momentu hori da, ez, hau ezin da, edo hau horrela egin behar da orduan, lankarga gehiago. Eta nik uste dut horrelako erabakiak sartzen direnean, ez, horrela egingo du, ea zer gertatzen den, ez? Zorionak, lortutakoagatik. Bikaineko ebaluazioetan nik gogoratzen dut, orain da urteak, hau txikikeria da, baina ISO ziurtagiriak ikusten genituen marko batekin baretean, dana gaztelaniaz. Bai, ezinezkoa euskaraz eskatu ditu, baina euskaraz ez dituzte ematen. Orain euskaraz ditugu, bai? ISO arauak ere gaztelania zeuden, eta orain baten bat, ez dakitanak egongo diren, asko dira. Baina garrantzitsuenak euskaraz ere badaude. Eta hor ere Eusko Jaurlaritzak badauka horretan ere paper bat, ez? Izan du, porque bestela hauek ere, jendea mugitzea ere oso zaila da. Hornitzaia mugitzea, baina hori ere lortu zen Eusko Jaurlaritzagatik. Ematen du batzutan gauzak ezinezkoa direla, baina badaude batzuk borrokan, eta beste hori ere bidea zabaltzen. Eta eskertzen da, baditugu oztopo asko, baina bagoaz, bideak zabaltzen. Hurrengo praktika, Aitor Etxebarria daukagu gurekin, Eusko Legebiltzarretik. Venga, zuretzan da. Egunon, berriro esan behar dizuet ona etorri zareten guztioi, eta baita hor streaming bidez ere jarraitzen ari zareten guztioi. Asko zarete ezagunak, beste batzuk ez, baina, uste dut, kontatuko dizuedana, nolabait, interesgarria izan daitekela guztiontzat. Ezer baino lehen esan behar dut, hemen aurkeztera natorrenat, taldea lan bat dela, eta talde lan horretan gogoan izan nahi ditut, behar bada hauetako batzuk gogoan hemen egongo dira, Nacho beste Nacho bat lankidea, Zelai, Andoni, Eneko eta Juan Carlos. Eta hasierako hauetan ere, ezer baino lehen adierazi behar dizuet, badela praktika ona, baina bukatu gabea. Hori da galderri esan geniona proposatu zigutenean, ez? Baina tematu eta insistitu zuten kontua zela bidea erakustea, ez? Eta uste dut hor izenburuan ere ibilbidea aipatzen da, ez? Orduan eskatuko dizuet, hori kontuan hartzeko, kontatuko dizuedana dela ibilbidea, eta hortik atera dezakeguna ikasteko, ez? Uste dut ebengo gehienok edo askok edo ezagutuko duzu Eusko Legebiltzarra, baina bada espada argitu dezagun kontu bat. Normalean Eusko Legebiltzarra identifikatzen dugu erakundearekin, instituzioarekin, ez? Ezkerretara dagoen irudi horrekin. Baina ni neu gaur Legebiltzarreko administraziotik nator. Taldetxo hori Legebiltzarreko administrazioan ari gara lanean,
eskuman daukagu, hor eskumako egoitza horretan daude administrazioko atal edo zuzendaritza gehienak, bestean ere badago zuzendaritza bat, orain ez dago, ez dauka garrantzirik detailai sartzea, guztira esango dizuet 6 zuzendaritza direla, 110 langile guztira, eta bere helburu nagusia imaginatzen duzuen ez da, batez ere zerbitzu objektiboa eta eskaintzea legebiltzar instituzioari bere zerbitzua, bere lana, hor talde parlamentarioak, legebiltzarreko organoak eta objektibitatez eta zuzentasunez bete dezaten. Hortik aparte, badaude bai, badago herritarren harrera, ara hurbiltzen direnak, baina gure bezero nagusiak, garrantzitsuak denborari gehien eta lan gehien eskatzen digutenak eta eskaintzen diagunak dira legebiltzarreko organoak eta talde parlamentarioak. Eta hemen ja, urrengo diapositiban, ikusiko duzue, hizkuntza normalizazio kontuetan sartuta, gaur egun nola dagoen egituratuta kontu hori, ez? Goian ikusiko duzue legebiltzarreko maila, hau da, aginte organo gorena legebiltzarrean erabakitzen diren kontu guztietarako, baita euskararen normalizazioaren inguruan, hizkuntzaren kudeaketan egiten diren lan guzti horren azken onarpena. Honen azpian dago talde eragilea, hor bertan ja badago lanean legebiltzarreko presidentea, legelari nagusia, zuzendari guztiak eta langileen ordezkariak, eta hemen ere hartzen dira bai, azken aurreko azken erabaki horiek, euskara planak, plangintza estrategikoak, kudeaketa planak, eta abar, eta abar. Eta gero badago beste organotxo bat, behan, aholku batzordea, pixka bat informalagoa, 6-7 lagunek osatua, guztiz voluntarioa, hilean behin edo elkartzen dena, eta euskara planari eta ibilbideari eta termometroa etengabe hartzen diona, ekimen berriak planteatzen dituena, euskaraldia, euskararen eguna, eta abar, denean ere antolatzeko ardura lanak hartzen dituena, eta abar, ez? Eta hor badaukagu beste elementutxu bat, orain dela urte eta erdi edo sortua, eta hauxe dugu gogoeta taldea. Orain kontatuko dizuedan esperientzia edo lana, hori nolabait pilotatzen edo koordinatzen ari den gogoeta taldea. Hau, gogoeta talde hau, 6 lagunek osatzen dute, legelari nagusiak, 2 zuzendarik, beste legelari batek, koordinazio teknikoko buruak eta hizkuntza normalizazio teknikariak, hau da, neronek. Ohartxo hauek eginda, jarraian doa praktika honaren abiapuntu zera kontaketa, eta 3 atal nagusi izango ditu. Bata da abiapuntua, eta horri garrantzia handia emango diot, abiapuntua bera, gero izango da gogoeta bera ja nola dagoen martxan, urrengo pausuak eta azken ondorioak. Esan dut abiapuntua, hauxe dela gaurko azalpen honen zatirik behar bada, zatiri komplikatuena edo zailena esango duzu, hasiko naizenean lehenengo gauza kontatzen, baina zer ikusi dauka gero kontatuko digunarekin. Honek esplikatu nahi du nola deskubritu, nola sentitu eta nola ikusi genuen bertan sartzeko premia gogoeta prozesu horretan, hau da, hizkuntza kudeaketa ondorio modura, kudeaketa orokorrean txertatzeko erabaki hori nola hartu genuen. Ze honek ematen digu, hau da, elementu bat, elementu indarra ematen digun elementu bat, aurrera egiteko, ekiteko eta irauteko. Nola izan zen orduan abiapuntu hau? Premia sentitu. Hau da, nondik sentitu genuen guke premia hori? Duela aurreko planean, duela 3-4 urte, gogoeta bat hasi genuen, ze aspaldiko ez bakarrik gure lana, baita beste hainbat erakunde publiko zein pribaturen ardura eta erronka da sortze hizkuntzarena, ez hau da, gauza bada 2 hizkuntzatan lan egitea, euskera zein gaztelaniaz, eta sortze hizkuntza hori gero eta gehiago izan dadin euskara, ez? Gogoeta prozesu horren sendo bat hasi genuen, eta hor, zenbait intuizio izan genituen. Eta hemen duzue idatzi eta lehenengo intuizioa. Eta irakurri egingo dizuet.
Kontua ez da zer bidali behar den eta zer ez den bidali behar itzulpen zerbitzura. Kontua da, elebidekin lan egin nahi duen legebiltzar honetan, zer sortzen dugun elebietan eta zer elebakarrean. Begirada ez da itzulpenean jarri behar elebitasunaren praktikan baizik. Eta honekin batera, elebitasunaren praktika lotzen genuen sendo kalitatearekin. Hau da, elebitasuna ongi eraman da, izan daiteke lanaren kalitatearen elementu garrantzitsu bat. Epa, beste bat falta da. Bueno, eta hor, zer pasatu zen legebiltzarrean, administrazioan? Hor, intuizio horrekin batera, beste bat zegoen. Eta kontua zen, esan dugu lotzen genuela elebitasuna eta kalitatea. Bueno, kalitate berme nagusi moduan, planteatzen zen lan prozesuetan, testuaren egilea, teknikoa, bera hasieratik bukaerara testuaren ardura izatea. Hitz gutxitan esan da. Karo, honek planteatzen zuen lan prozeduretan nolabaiteko aldaketa eta nolabaiteko revueloa sortu zen, ezta? Pixka bat apurtzen zuen behar bada ordurako ohiko lan egiteko modua edo prozesua, ez? Eta honekin batera konturatu ginen, hemen zerbait, honek iraultza txiki honek suposatu duen, eta oraindik suposatzen duen iraultza txiki honek zerbait egin behar badu aurrera, ezin da izan 2 edo 3 iluminaturen lana. Honen atzean egon behar da implikatuta legebiltzarreko aginte gorena edo ardura postuetan dauden pertsonenak, ez? Orduan hori elementu bat zera zertzeko. Beste bat, esan genuen, bueno, beste konsiderazio bat. Hau, bada kontu garrantzitsu bat, honek pixua suposatzen du aldaketa bat. Baina, klaro, kontu hau ezin da izan aldaketa bakarra, justo kontu honetan, historia honetan. Horrek eraman gintuen, berriro bikain ebaluazioa planteatzera. Ez aitzaki modura, edo ez bide bat, beste domina bat jartzeko paparrean, baizik eta planteatu nahi genuen iraultza txiki bat, gehi beste iraultza batzuk, pixka bat estaltzeko, kokatzeko, bikainen euritakoaren azpian. Eta horregatik planteatu genuen, bikaina azterketa egitea, ebaluazioa egitea. Baina, bueno, pentsatu genuen lehenengo simulazioa egitea, gero ikusiko dugu noraino. Esan behar dizuet, Eusko Legebiltzarrak zilarrezko bikain daukala 2012-tik, baina oraingoan, klaro, helburua litzateke goi mailakoa, baina hori, batez ere, teilatuak, euritako edo babesteko egin nahi genituen bestelako kontu guztiekin. Bueno, eta hemen azkar-azkar, balorazio kualitatiboa ez dugu lortzen ondino bikain urrezkoa, hor geratzen gara, ez oso urruti, baina hor dago. Hor dago 3 oinarri sendo, momentu batean erakutsiko dizuet, 3 arlo sendoak hemen dituzue, bai? Momentu batean irakurtzeko, aurrera joateko, eta 3 erronka gehi bat. Hor duzue. Bueno, premia hor daukagu, eta premiarekin batera eredua. Gure burua ispiluan begiratzeko eredua. Eta zein izan zen eredu hori? Bueno, hemengo batzuk ere izango duzu horren berri, lehendakaritzan egiten ari zen eta egiten ari den lan bat, horren berri, hemengo beste batzuekin batera izan genuen, eta orduan izan genuen kontaktu zuzena haiekin, eta ikusi genuen eredu bat eta lan bat aurrera egiteko posible zela egitea gure artean. Eta ereduarekin batera badaukagu metodologia bat.
Eta horretan, gogora ekarri genuen, duela urtebete eta erdi, Galderrek berak, Euskara teknikarioi egin zigun aurkezpen bat, hemen duzue modeloa, kudeaketa aurreratua eta hizkuntzen kudeaketa. Ikastalatxo batean, holako lan jardunaldi laburtsu batean, aurkeztu zigun zertan zetzan hori, eta planteatu zigun metodologia bat. Eta hor aurkitzen genuen, hori gero ikusiko duzuen, nola joan garen garatzen metodologia hori. Bueno, bikainen emaitzak, bikainen ebaluazioa egin genuen horren irakurketa talderagilean, egin genuen bebai irakurketa aholku batzordean, eta egin genuen iraketa baita gogoeta talde horretan, bai? Eta baita Galderrekin berarekin izan genuen lehen kontaktu bezala. Eta Galderrekin batera, bueno, hau pasatuko dugu, egin genuen, nolabait, hau izan zen udazken bueltan, nolabaiteko kronograma bat. Eta ikusi genuen, holako ibilbide nagusia. Hor, urriaren 2an, ja pasatu da, bilera zabalago bat egingo genuen, ordura arte gogoeta talde modura funtzionatu dugu, lehen esan dizuedan bezala, 6 lagunek, gogoeta talde hori zabaltzea, zuzendari zerbitzu buru eta langileen ordezkari zabaltzea, hortik aurrera lanean jarraituko genuen hasierako 6kote horrek, eta bueno, gero urrengo beste 2 pausuak ontsi ikusiko ditugu zera, aurrera. Eta hasi genuen orain, orduan, hastapen guztioekin batera, hasi genuen ja hausnarketa prozesua, lehen esan duguna. Eta orain momentu honetan, orain gaude momentu horretan, hausnarketa prozesuanen momentuan. Esan behar dizuet eta garrantzia eman diogula, une oro, prozesu hau legebiltzarreko administrazioak berak babesten duela erakutsi nahi izan dugula. Horregatik, pausu honen atzean, gonbidapenean eta mezuetan, pentsatu dugu, gutariko batek edo bidaldi beharrean, legelari nagusiak berak bidaltzea gonbidapena gogoeta hau egitera, hausnarketa hau egitera. Horregatik, legelari nagusiak gutun bana bidali ziren talde eragileko kide guztiei, nahi genuen gonbidatuz parte hartzera gogoeta prozesu honetan. Guztietatik, zuzendari guztietatik, 17 dira, 12 erantzun zuten, baiezkoa. Hoiei gehitu genien, administrazioan langileen aldetik konsideratu algenituen lanpostu klabe batzuk. Hoiek ere gonbidatuz gogoeta hori parte hartzera. Bueno, eta hausnarketa prozesu hau, hasi baino lehen, eta hemen dator beste klabe bat, hasierako 6kote horretatik 3kote bat hasi ginen nolabait egiteko lan zikina, lan gogorra. Zezan behar diote Galderri hori, gogoeta hori egiteko planteatzen den galdetegia ereduan, metodologian, galdetegi luzea eta konplexu xamarra da. Eta esan genuen, hau galdetegi hau pasatzen badiegu 12-14 hoiei, ikusiko dugu zer gertatuko den. Orduan, esan genuen, lehenengo guk egingo dugu lan zikin hori. Eta orduan, hemen hau planteatu genuen, pixka bat, hau mezu bat bidali genien kide hoiei, 12ko kide hoiei, eta bertan planteatuz nola erabili behar genuen guk bidaliko genien materiala. Lehenengo eta behin zer egin genuen, hor metodologia horretan agertzen da, definitzea Eusko Legebiltzarraren administrazioaren bizioa. Hau da, nola imaginatzen dugun, zer nahi dugun, nolakoa izatea Eusko Legebiltzarraren administrazioan hizkuntza normalizazioaren kudeaketa, plangintzaldi honen bukaeran, 10 urte barru, hor epea ez dago oso ondo jarrita. Baina, hau da, ateratzen zitzaigun, testu hau. Eta testu hau da, pasatu geniena, taldeko beste kide guztiei, honen gainean ekarpenak eta abar egiteko. Bigarrenean, hausnarketa hori egiteko, testu horrek, metodologia horrek planteatzen ditu hainbat arrot errebisatzea. Estrategia, bezeroak, pertsonak, gizartea, berrikuntzan ikustu lehen, Galderrek ere, zeharka ere hasieran, aipatu dituzula nolabait modu batera edo bestera. Orduan,
Eta honen azpian, hori, pixka bat, hausnarketa konpleju bihurtzen zuten hainbat galdera nahikotxo dira egia esan. Orduan, guk zer egin genuen, galdera horiek, hirukote horrek denak erantzun, eta horren sintesi bat egin, eta pasatu taula batera. Eredu modura, hemen dituzue, adibidez, estrategiaren alorrean, kontuan izanik zein den helburua. Hau da, hizkuntzaren kudeaketa, legebiltzarraren kudeaketa orokorrean txertatzea, zeintzu diren hobetzekoak. Eta hemen geneukan estrategia, ez? Orduan, hor aipatzen ditugu, bueno, hau da zirriborro bat, guk planteatzen genuena, galdera dagozkien galderak erantzun da. Eta horrela, beste 5 alorrekin. Bueno, aurrera pasatu baino lehen, orduan, hori, zirriborro hori aurkeztu genuen urriaren 2 bilera horretan, bertan ere egon zen, galder, hasieran berriro azaltzeko, guri azaldu ziguna talde txikiari, zertan zetzan prozesu hori zein zutziren helburuak eta zein izan zitekeen ibilbidea hizkuntzaren kudeaketa txertatzeko legebiltzarraren kudeaketan, eta esan bezala guk ere aurkeztu genuen zirriborro hori, bizioarekin eta kudeaketan ikusten genituen hobetzekoak legebiltzarrean, baina gure zirriborroa, bai? Eta epe bat eman genien, eta justo epe hori bukatu zen pasaden astean, guk egindako lan horri eurak ekarpenak aurkezteko. Esan behar dut, epe horretan, eta hemen sartzen naiz ja, 3. klabean, guk lan zikina egiteaz gain, hor, 6kote horrek, eta batez ere 3kote gehiago lan gehiago egin dugunok, gogoratzeaz gain, aizue, aste bete falta da, 2 aste falta da, ez dakizer, aizue, arazorik baldin badaukazue berriro prozesua hartzeko, galdetegi hori lan hori egiteko, prest gaude elkartzeko. Eta egon ginen, eskatu ziguten guztiekin, 2 erdi bat edo, lagunekin berriro azaltzen zu, eta laguntzen nola egin ahal zituzten ekarpenak. Bueno, hemendik aurrera, prozesu hau amaitzen denean, berriro metodologiara itzulita, behin hobetzekoak identifikatuta, hor, 4. pausua falta zaigu. Eta da, ekintza plan bat egitea. Osea, hobetzeko horiek identifikatuta, horiei aurre egiteko eta nola konpondu horrek identifikatuta, ekintza plan bat. Hor ikusten duzuen bezala. Arduraduna, epemuga, oharrak eta bar. Hor ere, jokabidea, printzipioz, antzekoa izango da. Hau da, taldetxo horrek aurrelana egingo du, eta aurrelan hori plenarioari aurkeztuko dio ekarpenak egiteko, zera guztiak egiteko. Eta noski, prozesu hau bukatzen dugunean, hau momentuz denbora gehiago emango digu, guk pentsatzen genuen behar bada 3 hileko honetan urria eta abendu artean egingo genuela lan hau, kontua da, legebiltzarrarentzat ere orain garai potentea dela, hau da, ikusiko zenuten komunikabideetan aurrekontuak eta horren eztabaida aurkezpena eta ez dakizer, eta orduan jente guztia nahiko katramilatzen du, lan karga handitu egiten du, eta pentsatu dugu behar bada astiroago joatea, eta epea pixka bat geure artean luzatzea, eta urtarrilean berriro ekitea. Bueno, behin prozesua amaitzen dugunean, lehenengo zera izango da, ateratzen diren hor, ekintza plan hori, plan estrategikoan, nik ez dakit hemen batzuk, seguru, asko gogoratzen badakizue gaudela orain, administrazioan euskara normalizatzeko plan estrategikoa 2023-2027 hori egiteko prozesu horretan. Bueno, prozesu horretan ere, hemengo ekintza batzuk eta helburu batzuk eta txertatzea, eta oso importantea, gero, hoiekin, tokian tokiko mikroplanak egitea. Hor, irudikatu dugu lurrartze batekin. Hau da, erakunde osoarentzat irudikatzen dugun hori guzti hori, zuzendaritza bakoitzera joan, eta hori zuzendaritza bakoitzeko plan bihurtu. Plan orokorretik, egoera bakoitzera, zer egokitu, zer hartu, zer utzi, eta abar, eta abar. Hori pixka bat, hori gure gogoan dagoena.
Bueno, ez dakite ondorioak, zer dugu irakasteko? Behar bada, azalpen igual pixka bat teorikoagoa, ibilbide bat deskribatzen, eta gero bururi galdetzen genion, bueno, bai, hauxe da, gu egiten ari garena, hobeto edo okerrago azalduta, zer pentsatzen dugu daukagula esportatzeko, edo gero apaltasunetik, edo zerbait sugeritzeko edo ikasteko. Eta heldu gara hiru kontutara, aurkezten dizuena, hau ere apaltasun guztiarekin. Lehenengo eta behin, hasieran esaten genuena, abia puntua, argi edukitzea nora heldu nahi dugun. Eta nora heldu nahi dugun hori, gainera, nolabait intentsitatez sentitzea. Ez da, esango dugu, holan, hitze potoloekin, behin eta berriro esan duguna, hizkuntzaren normalizazioa legebiltzarraren kudeaketan txertatzea. Hau, dotore teorikoki. Eta erraietatik aterata, hizkuntzaren normalizazioa zerbitzu edo pertsona jakin batera ez mugatzea, bere eskuetatik ateratzea, eta hau da, euskararen kontuak lidergo partekatu modura planteatzea. Horren, hau, argi eukitzea, abia puntuen esan duguna, deskubritu genuela gure eguneroko praktikatik, baina hau, benetan, honek erantzun bat izateko, edo zera izateko ez geratzeko enbia muerta, behar du hau. Eta hau, hori da, esperimentatu genuena. Bigarrena, hau, nahiko orokorra, bitartekoa jarri. Zer egin genuen horretarako? Gogoeta talde bat hori jarri, gogoeta talde hori zabaldu besteetara, Euskaliti laguntza eskatu, eta noski, baietz, ez genekien presioa hau zela hemen egotea gero tribunan. Bueno, eta ibilbidea markatu, eta bar. Bai? Eta hirugarrena, eta lehen esan duguna, laguntza eskaini, iraupena, jarraipena bermatzea, lantaldetxo txiki horren bitartez. Hau da, apur bat erronka mantentzen duena. Prest dagoena sortu aldiren zalantzak, edo aurreziak, edo eragozpenak, horietan laguntzeko, beti hor egotea. Dela lan zikin hori egiten, pentsat badakigulako aurraketa hori berez sartuta gaudenean eguneroko zereginetan gero ateratzea horretarako erantzuteko denbora nekosoa dela. Bai, zerbait ulertzen ez da, banaka egoteko. Hor egotea etengabe pultsua hartzen eta behar diren pausuak eta egokitzapenak egiten. Hauxe da, hemen usten dugu. Nik ez dakit datorren urtean hemen egongo den gutako bat esplikatzen zertan eta nola amaitu den prozesu hau edo zer hau. Baina badakizue, zerbait interesgarria aurkitu baduzue eta detaile gehiago nahi baduzue edo hemen galdetu edo gurekin kontaktuan jarri. Eskerrik asko, Aitor. Ez dakit galderarik dagoen. Honi deitzen zaio, deitzen diot nik sinergia. Bai, oza, nik laguntzen zaitu, zuna esatoz, ezin duzu ez eskorik eman. Bai. Bueno, azken praktika, bai, Arantza del Pozo izango dugu, bikonteketik, eta ere, bueno, hau orain gaur egunekoa, baina etorkizunera begira ere, teknologia berriekin, bueno, nahi duzunean. Bueno, kaixo guztioi, hemen zaudetenoi eta streaming bidez ere jarraitzen ari zaretenoi, eta mila esker Euskaldit eta Eusko Jaurlaritzari gaurko ekitaldira gonbidatzeagatik, eta gure euskera sustatzeko dauzkagun barne proiektuak aurkezteko aukera emateagatik. Bueno, lehenengo bikontek aurkeztuko dut, pitxin bat. Zer da bikontek? Bikontek ikerketa zentro bat da, adimen artifizialean espezializatzen garena, 250 ikerlari gara gaur egun, horietako 70 inguru doktoreak gea, eta gure eguneroko lana ikerketa proiektuak garatzea da, bai? Eta ikerketa proiektu horietako 124 nazioarteko proiektuak dira, hau da, Europa mailako edo beste herrialdetako beste ikerlariekin gauzatzen ditugunak, eta 156 ikerketa proiektu industrialak dira. Nun gaude,
bai Donostin eta bai Bilbon. Bilbon orain dela 2 urte ireki genuen sede bat, Ensantxe eraikinean, eta orain Zorroz aurrera joango gara, orain obretan dagoen beste eraikin batera. Bai. Eta zer da egiten duguna? Ikerketa aplikatua egiten dugu, teknologia digitaletan, gehien bat adimen artifizialean, eta gure helburua da, gure proiektuen emaitzak enpresetara helaraztea, nolabait, ez? Ikerketa basikoa eta industriaren artean gaude merkatuan, bai? Hori da gure lekua. Ikerketa basikoa, unibertsitatean egiten da gehien bat, eta hor normaletan, ikerketa horrek ez dauka merkatuaren menpekotasunik, ez? Ikerlariek zientzia mailan ikusten dituzten erronkak identifikatzen dituzte, eta erronka horiek aurrera eramateko ikerketak egiten dituzte. Bestalde industrian, enpresek hobekuntza nahi dute, beraien prozesuak hobetu nahi dituzte, lehiakorragoak bihurtu nahi dituzte, eta merkatuaren beharrei erantzuna ematen dien ikerketa egin nahi dute nolabait. Eta gu hor erdialdean gaude, gure helburua eta gure papera da, ikerketa basikoko munduan gertatzen diren aurrerapenak ulertzea, ikastea, erabiltzen ikastea, eta horiek industriak dauzkan beharretara egokitzea. Egokitzapen hori egin eta gero, industriara transferitzeko eta industriak beraien produktu eta zerbitzuetan erabilia ahal izateko. Ni ahots eta hizkuntza naturalaren prozesamenduaren inguruan talde bat daukagu, departamendu bat daukagu, 20 pertsona ingurukoa, eta ni talde horren zuzendaria naiz. Eta zer egiten dugu talde honetan, bai? Ahots eta hizkuntza teknologiak garatzen ditugu. Zer dira ahots eta hizkuntza teknologiak? Nik uste dut gaur egun gehienek zuen egunerokotasunean erabiltzen dituzuela, ez? Gaur egun sare neuronalen aurrerapenekin eta beraiek hizkuntza teknologien emaitzak asko hobetu dira azken urteetan, eta gure egunerokotasunean erabiltzen ditugu gehien bat. Gehien bat ezagutuko dezute ChatGPT, Google Translate, enpresa erraldoi teknologikoek ematen dituzten zerbitzu horiek gehienak, asko hizkuntza teknologietan oinarritzen dira. Zer dira hizkuntza teknologia horiek? Alde batetikan hizketaren prozesamenduarekin zerikusia dutenak, hau da, audiotik informazioa erauzteko balio dutenak, ahotsaren ezagutza, ahotsaren sintesia, biometria aplikazio bat, pertsona batek hitz egiten duenean, pertsona hori dela egiaztatzeko dauden aplikazioak, moto horretako teknologiak dira, hizketaren prozesamenduaren ingurukoak. Beste teknologia mota batzuk dira testuak prozesatzen dituztenak, eta testuetatik, hau da dokumentuetatik edo idatzizko testuetatik esan nahiak erakartzen dituztenak, bai terminoak, informazioa, baliogarria izan daiteken informazioa testuetatik automatikoki erauzten dituztenak, bai. Beste hizkuntza teknologia batzuk ere, dira itzulpen automatikoa, hori seguraski gehienok erabiltzen duzu ez duen egunerokotasunean, eta gaur egun azkenengo teknologia aurrerapenekin, ChatGPT delako arkitekturekin eta testuen sorkuntza ere aurrera pauso handiak eman ditu. Testuak automatikoki sortzea ere posible da gaur egun eta kalitate on batekin. Eta azkenik, beste hizkuntza teknologia mota bat dira elkarrizketa sistemak. Hauek dira Alexa, Siri eta holakoak. Zu elkarrizketa sistema hauekin elkarrizketa bat izan dezakezu eta informazioa galdetu diezaiekezu edo ataza batzuetan laguntzerik badute. Orduan, lehen komentatu dudana ez, teknologia hauek saltzen dituzten eta zerbitzua ematen duten enpresa teknologiko erraldoiak badaude munduan, ez? Eta orduan zertarako gaude gu hemen bikonteken honetan lanean, bai? Normalean enpresa teknologiko erraldoi hauek ematen dituzten zerbitzuak oso orokorrak dira, bai? Beraiek teknologia odeian jartzen dute, nahi duenak erabili dezan, integratu dezan, eta beraien teknologia oso ondo dabil erabilera kasu batzuetarako, baina gero, enpresa bakoitzaren erabilera kasuetara ekartzen dugunean, askotan emaitzak ez dira inonak, ez? Zergatik, enpresa batzuek daukaten domeinu linguistikoa, edo audio, erabiltzen dituzten audio kopuruak, edo fabrikazio ingurunetan adibidez dagoen zaratak, erronkak daude, merkaturatuta dagoen teknologia honek, honen
kalitatea zailtzen dutenak, ez? Kalitatea bermatzea zailtzen dutenak. Orduan, gure eguneroko lana eta gure ikerketa proiektu gehienak horretan dabiltza, ez? Nola egokitzen dugu gaur egungo teknologia, gaur egungo ChatGPT-ren azpian dagoen teknologia, arkitekturak, nola egokitzen dugu adimen artifizial hori enpresen beharretara, enpresek erabili ahal izateko, teknologia horrek emaitza honak ematen ez dituen uneetan, teknologia hori erabili ahal izateko, Hori da guk egiten dugun lana eta guk proposatzen dugun balio erantsia, ematen dugun balio erantsia. Eta hizkuntzen inguruan, erraldoi teknologiko hauek ere, askotan euskerarako zerbitzuak ere ematen dituzte. Hau da, Google Translatek adibidez, gaztelaniatik euskerara, euskera ere txertatzen dute beraien itzultzaileetan, ez? Baina, euskararen merkatua ez da ingelesaren edo gazteleraren bezalakoa, eta orduan, hizkuntza hori garatzeko jartzen dituzten baliabideak ez dira hain handiak. Orduan, euskararako merkatuan dauden hizkuntza teknologiak agian ez dakate hain kalitate ona, Orduan, Bikontek euskararen barne erabilera sustatzeko beste egitasmo batzuk eta beste praktika batzuk dauzka, baina nik gaur aurkeztuko dizuedana da euskara sustatzeko azken urteotan garatu ditugun edo garatzen ari garen ikerketa proiektu pare bat, Bikontek fundazio bat da eta irabazi asmorik gabeko erakundea da ere bai, baina, irabazi gutxi batzuk eukitzen ditugu eta irabazi horiek Bikonteken inbertitzen ditugu berriro eta orduan irabazi horietako parte bat euskara sustatzeko ikerketa proiektu hauetara ere bideratzen dugu. Orduan, ze proiektu dira? Lehenengoa, itzulpen automatikoarekin lotuta dago, Orain dela, batua deitzen da, agian zuetako batzuk ezagutuko duzu, ez? Orain dela urte batzuk, hau 2008an atera genuen, sare neuronalek eragin handia izan zuten itzulpen automatikoan eta batez ere hizkuntza gutxituen itzulpen automatikoan kalitatea asko hobetu zutelako, Aurreko teknologia arkitektura eta algoritmo estatistikoetan oinarritzen zen eta hor bazeuden itzulpen sistema batzuk, baina emaitzak ez ziren hain onak. Eta orduan teknologia aurreratu zenean hor emaitza aldaketa handia ikusi zen, Eta orduan, gu gure ikerketa proiektuetan itzulpen edo arkitektura neuronarekin euskerarako itzulpen ereduak sortu genituen eta eredu horiek gizartearekin elkarbanatzea erabaki genuen, Eta horretarako batua zerbitzua martxan jarri genuen, eredu horiek gizartearekin elkarbanatzeko, Batua guretzat laborategi bat da, Guk gizarteratu dugun plataforma bat da, hau guztiok erabili dezakezute, hor txertatzen dituzuen testuak euskeratik gaztelania, ingelesa, frantsesara eta bizkaierara itzultzeko, eta hor jasotzen ditugun datu guztiak, testu guztiak, guk teknologia hobetzen jarraitzeko erabiltzen ditugu, batzutan zaila da, erronka teknologiko bat dago ere zeren jasotzen ditugun testuetan, batzutan erabiltzaileek zuzentzen dituzte, batuak aukera ematen du itzulpen automatikoak zuzentzeko, eta horiek orduan guk kontutan hartzen ditugu, beste erabiltzaile batzuk ez dituzte zuzentzen, gero nola dakizu egindako zuzenketa kalitate ona daukan ala ez, hor erronka teknologikoak daude eta teknologia ere garatzen ari gara kalitatezko itzulpenak nolabait erauzteko eta horiekin eredu berriak hobetzen joateko, baina hau da gure laborategia. Gu urtero daukagunik barne ikerketa proiektu honetan zer egiten dugu? Ereduak hobetzen jarraitzen ditugu, jasotzen ditugun datuekin, edo beste ikerketa proiektu batzuekin, edo beste besteroekin, edo datuekin, lortzen ditugun datuekin ereduak hobetzen ditugu, eta gero beste erronka batzuk ere jorratzen hasi gara. Adibidez, euskalkiak ere jorratzen hasi gara, Pasaden urtean, euskera bizkaiera eta gaztelania bizkaiera arteko itzulpenak egiten dituzten beste eredu bat elkarbanatu genuen, eta orain adibidez, beste euskalkiren batekin ere lanean gabiltza, hau ikerketa da, ez dakigu lortuko ditugun emaitzak erabilgarriak izango direnela ez, baina ildo horretan lan egiten ari gara. Zergatik ari gara euskalkiak jorratzen.
Ikusten dugulako, garrantzitsuak direla, ez? Eta batez ere, orain testu mailan lantzen baditugu, gero ahozko mailan ere, euskaldunok euskaraz hitz egiten dugunean, normalean bakoitza bere euskalkian hitz egiten du, eta orduan informazio hori ere transkribatzeko, gero esplikatuko izut beste ikerketa proiektua, euskalkiak lantzea ere garrantzitsua ikusten dugulako, eta orduan epe luzera euskalkien garrantzia teknologiaren ikuspuntutik ere ikusten dugulako, bai? Orduan, batua da elkarbanatu nahi genuen ikerketa proiektu horietako bat, erabili dezakezue. Gaur egun egia da, badaudela beste plataforma batzuk, ez, eta beste zerbitzu batzuk, adibidez Eusko Jaurlaritzaren itzultzaile neuronala, edo Elhuyarrek ere beste bat dauka. Plataforma ezberdinak daude, guk hau laborategi gisa erabiltzen dugu, bai, eta hemendik jasotzen ditugun datuekin, ikertzen jarraitzen dugu eta ereduak hobetzen jarraitzen dugu, bai. Erabilera estatistika batzuk partekatu nahi ditutzuekin. Gutxi gora bera, 1.000 itzulpen egiten dira batuarekin egunean, bai? Hor ikusten dituzue pikoak. Hemen ikusten duguna da, uste dugu hezkuntza mailan edo asko erabiltzen dena, zeren hor ikusten dituzuen pikoak, bera jaisten direnak, asteburuak izaten dira. Osea, asteburuetan jendea, ikasleek lan gutxiago egiten dute eta orduan ez dute erabiltzen. Eta gero hor bukaera aldera ikusten duzuen beste bai hori udara da. Udaran, orduan, uste dugu jende gazteak asko erabiltzen duela eta pikoetan eta ikusten da, ez? Eta gero, ze hizkuntzak itzultzeko erabiltzen da gehiago, ez? Gehien bat, 75%, gaztelaniatik euskerara testuak itzultzeko erabiltzen da. Hurrengoa euskeraratik gaztelaniara itzultzeko, eta gero, ikusten dugu, bai frantsesetik eta bai ingelesetik euskerara itzultzeko, eguneko 2aren inguruan edo egongo litzatekela, eta, bizkaiera txerdatu dugunetik, ikusten duzu, bizkaiera, batez ere gazteleratik bizkaierara itzultzearen erabilera ere, frantsesetik edo ingelesetik itzultzeko erabileraren gertu dagoela, ez? Datu kuriosoa. Eta, erabileraren jatorria, gehienak hemen, ez? Euskal Herrian eta Nafarroan erabiltzen dira, Espainia mailan, Frantzian pixka gehiago, eta, baten bat, Estatu Batuetatik eta Argentinatik ere bai. Bale. Eta martxan daukagun bigarren ikerketa proiektua, hau hizketaren prozesamenduarekin lotuta dago, testuak itzultzeaz aparte, gure egunerokotasunean ikusentzunezko edukiak oro har daude, bai? Gaur egun gero eta gehiago sortzen ditugu, eta hor ere, ikusentzunezko edukietan euskera txertatzeko modu bat azpitituluak dira, ez? Edukiak gaztelaniaz edo ingelesez edo beste hizkuntzetan sortzen badira, gutxienez euskeratzeko eta azpitituluak sortzeko, modu bat da. Orduan, garatu nahi izan dugun beste teknologia bat, eta euskeraren teknologia honetan ere euskeraren kalitatea hobetzen saiatu garen teknologia bat da, ahotsaren transkribapena azpititulaketarako, bai? Orduan, horretarako garatu dugu beste plataforma bat, idazle deitzen dena, eta plataforma honek baimentzen duena da, zuk plataformara igo ditzakezu ikusentzunezko edukiak, eta plataforma honek egiten dituena da, azpititulu automatikoak sortzen ditu, sortzen ditu bai gaztelaniaz eta edo bai euskeraz, eta hemen, ikusten dezute, plataforma honetan eskubialdean azpititulu automatikoak agertzen direla, eta azpititulu horiek editatu daitezke. Teknologia ez da perfektua, akatsak sortzen ditu, gainera edukiaren arabera ere lortzen diren emaitzak hobeagoak edo okerragoak dira, eguraldian adibidez oso emaitza onak lortzen ditugu, gaur egun adibidez ETBek eguraldia zuzenean azpititulatzen du idazletik ateratzen diren azpitituluekin, lortu dugulako sortzen diren emaitzak oso bajuak izatea, akatsen bat, emaitzak oso onak izatea, akatsak baxuak izatea, akatsen bat badago baina nahiko baxua da, eta orduan nola eguraldia emititu baino lehen justo bukatzen duten, ez daukate denbora asko editatzeko eta zuzenean joaten da adibidez, baina, gero eta eduki zailagoak zeintzu dira, hizkuntza gero eta espontaneoa dauzkatenak, jendea beraien artean hitz egiten dauzkatenak, arratsaldetako tertuliak eta zailagoak dira, dokumental bat transkribatzea baino, baina,
Akatsoiek plataformarekin editatu daitezke, eta hemen sortzen diren zuzenketa horiek, osea, ben automatikako transkribatutako eta zuzendutako azpititulu horiek guregana iristen dira plataformaren bidez, eta guk erabiltzen ditugu bai audioiek eta bai transkribapenak azpian dagoen teknologia garatzen jarraitzeko, bai? Hori da ere hemen daukagun helburua. Idazle, oraintxe bertan, 3 erabiltzaile erabiltzen ari dira. Hau ez dugu kaleratu, ez dugu gizarteratu, teknologia, atzetik dagoen teknologia konplexuagoa delako, beharko genituzken baliabide hardwareak ere handiagoak liratekelako, bideoek gehiago, limitazio teknikoengatik ez dugu gizarteratu. Eta batez ere joan gara, euskeraz, ikusentzunezko eduki gehienak sortzen dituzten erakunde batzuetara, eta gero gaztelaniarako adibidez, Radio Televisión Espainolak ere erabiltzen du, bere azpititulaketako barne prozesuekin, ezta? Orduan, horiek dira, eta irekiak ere erabiltzen du, irekiak ikusentzunezko eduki asko ere grabatzen ditu, politikariek egiten duten lanarekin lotutak daudenak, eta aksesibilitatearekin ere konpromezu handia dauka, eta orduan beraien plataformara igotzen dituzten bideoak ere azpititulatutak igo nahi dituzte, eta plataforma erabiltzen dute hori egiteko. Eta orduan, zenbat bideo prozesatzen dira egunean, bataz bestekoa 24 bideokoa izaten da, eta 1700 minutu dira horiek bai egunean, idazlek erabiltzen dituena, eta hilabetean bataz bestekoa izaten da, 670 bideokoa, eta 45.000 minutukoa, bai? Zeintzu dira honen inguruan dauzkagun hurrengo erronkak? Azpian daude, bi plataforma hauek azpian daukaten teknologia hobetzen jarraituko dugu, bai jasotzen ditugun datuekin, baita alor zientifikoan lortzen diren aurrerakuntzekin, algoritmo berriak sortzen bada, horiek ere aplikatuko ditugu, dauzkagun datuekin entrenatuko ditugu, teknologia hori hobetzen jarraitzeko helburua daukagu, barne proiektu bezala. Eta gero ere, gustatuko litzaiguke garatutako teknologian erabilera hau areagotzea, bai? Orain, gizarteak oroar erabiltzen du, ez gizarteratu dugu, baina modu oroar batean, baina gustatuko litzaiguke baita ere, euskararen presentzia eta erabilera mugatuagoa duten beste sektore espezifikoagoetara ere ekartzea, ez? Ikerketa alorra, ikerketa mundua, makina erreminta, ez? Lehen komentatu da, terminologia oso espezifikoa da, agian eredu hauek terminologia hori ez daukate oraindik txertatuta, baina hor landu dezakegu hor egiteko, energiaren mundua, automozioa, trenbide sektorea, sektore hauetara, osasungintza ere bai, beste sektore bat da, sektore hauetara ere teknologia gerturatzea eta erabilera areagotzea gustatuko litzaiguke, ez? Eta oro har, etorkizunan ere euskararen erabilera kudeatzeko eta areagotzeko beste teknologia batzuk erabilgarriak izan badaitezke, horietan ere segurazki jarraituko dugu lanean. Eta listo. Eskerrik asko, Arantza. Lagungarriak izango ditugula teknologia hauek. Zientzia fikzioa ematen du, idazlerenak izango du, itzultzaileak ohikoagoa dira, baina testua, gero ahotsa, ahotsetik testura, bi horiek gauzak erraztuko dizkigula, etorkizunean. Amaitzeko, ekitaldia amaitzeko. Eskerrak eman noski. Torri zareten guztioi, interneten bidez zaudeten hori noski, bereziki, praktikak, zuen erakundetako praktikak azaldu dizkiguzun hori. Hizkuntza politikarako sailburuordetzari, proiektu hau litzateke errealitate bat izango zuen laguntza gabe. Eta hemendik aurrera zer, guk ere baditugu ideia batzuk, praktika gehiago jasotzea, erakunde gehiago, sektore gehiago, eta praktiken bideoak ere igoko ditugu. Gaurkoarekin, 12 bideo bat ditugu, igota dauden praktikak azaltzeko, eta hor ere badugu bidea. Eta azkenik, eta amaitzeko, agendan 2 egun gordetzeko eskatuko dizuet. Gutxienez bat. Bigarrena,
denbora balin baduzu eta hobeto. Bai, urtarriak 18 eta urtarriak 19. Honen berri ostiralean eman zuen Eusko Jaurlaritzak, baina language lanean kongresua izango da urtarrilaren 18an eta 19an. Hemen zaudeten batzuk ere islari moduan ere arituko zarete. Kongresu hau hizkuntza kudaketaren erronkak jarduera ekonomikoan dauka izena, bai? Eta kongresu potentea izango da, hementxe bertan, Euskalduna Jauregian lehengo egunean, eta bigarrenean Guggenheim museoan. Egun osoko jardunaldia izango da 18koa, bai, 9 ordubitara goizeko parte hori enpresa potenteak izango ditugu, ezagunak, Europar Batasuna eta Jaurlaritzako ordezkariak ere izango ditugu, baskaritza egingo dugu hemen bertan ere, luntza edo koktela, nik uste dut koktela igual izango dela, ez dakit zer den gehiago, baina itzura hona dauka. Eta arratzaldean, mahai inguru nahikotxo egingo ditugu enpresa txiki eta ertainekin, sektore publikoaren rola lantzeko, hezkuntzaren papera ere, eta hezkuntza eragien papera ere lantzeko, teknologia berriekin, pertsona, lidergo, migrazioaren inguruan. Eta bigarren egun horretan, 9 oiak arte, horia kultura arloko eragileak izango ditugu, sortzaileak, beste giro batean, Euskalduna ematen du dela enpresentzako kontua, Guggenheim artea, kulturarekin lotuta, hor beste hitzaldi batzuk, beste hausnarketa batzuk, baina bete ere hizkuntzarekin lotutakoak. Labur, ikus dezazuen, hauek guztiak izango ditugu arratzaldean bakarrik. Mahai inguruak izango dira 8, hau zutabeka, irakurri behar da, 4 gela izango ditugu hemen Euskaldunan bertan, hau gela handi, jende asko espero dugu kongresuan, eta enpresa erakunde islari oso potenteak. Hemen ere, guk ere sortea izan dugu, atea jo dugunean, erantzuna positiboa izan da. Hemen daukazue webgunea, telefonoarekin egiten balin baduzue QR-arena, izena emateko ere aukera daukazue ja. Eta ostiralean egin zen zabalkundea, eta ez dakitzen pertsona ditugu ja izena eman da. Euskalduna handia da, jende gehiago kabitzen da, baina oso ritmo honean doa. Jakin dezazuen, hau ere hor daukagula. Eta besterik gabe, eskerrik asko hona etortzeagatik, eskerrik asko ere interneten bidez saioa jarraitu duzuen guztioi, eta hor daukazue bilatzailea, hor dituzue praktika honak, eta animo, lehen aipatu dira hitzaldietan integrazioa, koherentzia, lidergoa, nik ere gainatuko nuke bat, atzo PowerPointen zitzen sartzen, zen kabitzen, baina ilusioa ere, ondo goaz. Gauza asko aurreratu ditugu, ezinezkoa dena batean lorgarria da, lortu daiteke, bidea egiten ari gara. Eta zuei esker, hemen zaudeten hori esker, zuen erakundeetan ere buru belarri zaudetelako Euskararen erabilera areagotzeko, beraz ere zuentzako ere eskerrak eta zorionak egindako lanagatik. Hurrengora arte, ondo ibili.